Disziplinari dagokionez ze aldaketa egin beharko genuke. Bueno, ba, gure ikasleenganako konfiantza, errespetua eta zintzotasuna erakutsi beharko gure ikaslei hori erakutsi beharko genieke. Eta ez, ni zure autoritatea naiz eta nik egiten dut nahi detana eta zuek ez dezute zertarako balio eta ez, horrelakorik ez. Konfiantza, errespetua eta zintzotasuna. Gero, afektua eta txaloa eskaini behar diegu. Ez dut esaten denbora guztian besarkatzen ibiltzea edo ez. Baina, nolabait, oso afektua adierazteko modu errexak daude. Besterik gabe begiratzea, begirada polit bat, edo oso ondo, edo hola bizkarrean egitea pasatzen zean, nolako modu asko daude afektua adierazteko. Eta baita txaloa adierazteko, nahiz eta hankaz hartu, batzutan gauzak ez dituzte ondo ingo, guk bezala xe, guri ez astu egiten zaigu batzutan, Baina guk ere ez ditugu gauzak beti ondo egiten. Bueno, baiek gaizki egiten badute ere, ba esan, bueno, oraingoan ez zaizu atera, baina zu saiatu bide honetik zoaz, eta urrengoan lortuko duzu. Eta horrekin, ba, kontentu, eta bueno, garrantzitsuak direla adierazi, ez tratatu zenbakiak bailiran, saiatu haien izenak ikasten, eta zuek erresago daukazute, hogeita bost, ondo, Unibertsitatean 70, 80rekin okerrago ibiltzen naiz, baina bueno, saiatzen naiz ikasten, Eta bueno, ba, garrantzitsuak direla adierazi. Irakaskuntza metodologia aktiboak erabili, hori aipatu dugu ez dugu errepikatuko, ulertzen saiatu, askotan irakasleak, eta haiek ez die isiltzen. Eta, karo, kontuan izan behar dugu zenbat eskola ordu dituzten, askotan adibidez institutoetan, eskola bat besteren atzetik, arnaz hartzeko denborari gabe, bata besteren atzetik, eta gero, ba, normala da batzutan hitz egiten hastea edo kasurik ez egitea, orduan, ulertu behar ditugu ere, Beraiek ere saiatu behar dute irakaslea ulertzen, baina, bueno, erresagoa da kasu honetan guk heldua garen aldetik gaztiak ulertzea alderantziz baino, orduan guk saiatu behar dugu. Gainera guk ulertzen baditugu, haiek gu ere ulertuko baituzte, asike, Gero, zintzo jokatzea, ez ibili gaiztak eritan ikaslekin, bekatxi porreta, bestela. Gero, entzun eta ikasi, haien gandik ikasi, ba, iguk ere ikasi behar dugu, ematen du, ba, ezken nire ikaslea naiz, nik ez dut zer ikasi behar, nola ez dezu da. Egun ero ikasi behar dugu guk ere, eta haien gandik gauza asko ikasten ditugu, Eta fakultatean nik behintzat asko ikasten dut urtero ikasle guztiekin, baina eskertzen diet, eske oso esperientzia aberasgarri izaten da. Eta bueno, ba, hori oso gure lanaren alde beste alde polit bada, asike aprobetxatu. Eta bueno, beti egiarekin, gezurrik ez, bestela haiek ere ikasten dute gezurrak esaten, eta oso trebeak izaten dira horretan, beraz, ba, bueno, parte hartzea sustatu, parte hartzea oso garrantzitsua da, aipatu ditugu irakaskuntza metodologia berriak, nolabait parte hartzea sustatzen dutenak, eta hori autoritateari dagokionez.